Hola a todos, somos los alumnos de quinto curso de San Andrés. Os enseñaremos nuestro patrimonio y la importancia que tienen para nosotros. Hello everybody, we are 5-year primary school students of San Andrés School. We are going to show you our heritage so that you can see how important these objects are for us. السلام عليكم. نحن التلاميذ القسم الخامس مدرسة شان أندريس المستوي. نريد أن نطالعكم عن تراثنا ولكن تتعرفوا عن قيمات هذا الموضوع الذي يوجد عندنا. Ni naia naiz eta argazki hau ekarri dut ba aiku txikitan olako ginen eta gogora eta hemen gauden guztik ba gure ondaren aiku txikitan. Kaixo, ni Tarek naiz eta nahi hau zela ekarri eta argazki bat baino ez da lagunen eta amona eta lenguzun eta argazki hau ikusten beten emareko zen honen akola gute maiz, argazki bat. Ni baia bere zubiaga naiz eta tare eta nahi alanda bezala argazki bat ekariet. Tarekenan ateratzen zen bere amunan, baina nire nire aikikiat zeltzen da eta nola ezin deten ikusi ba hemen ikusten dut. Nintza naiz eta piko bat ekarri dut. Hau da nire aitona gintzitena jakintzoren hiloan egi hartzola eta egin zin gauza asko egin zitun baina ni pipa bat ekarri dut nahi pipa emantzia dago baina opeak ezin izan zin ema nire amonak emantzia da niko honekin bere eta zako dutzen ba nisa joan naiz eta ekarri dut errazki hau akordarazte itelako zean momentu hau eta biberoia ezin izan detekarri etxene ez neukelako eta orduan bilaudeta argazki hau eta hau ekarri. Kaixo, ni Ibai Martiga naiz eta saioak argazkin ekarri hon bezala biberoia nik ja biberoia karri eta niretzat bai hau nire ondarea da. Kaixo, ni Sara naiz, argazki hau ekarri dut txano honekin, esan nahi dolako bataia ondoren txano hau jantzi nula, eta zenekin bataia honetzen. Kaixo, ni Amaia naiz, eta argazki hau denokaten bezala jantzita dagoen hau, eta amak esaten dit, hau asko jazten nula, eta asko gustatzen zitzaiala edo. Kaixo, ni nahi ateia naiz, eta nik hau manta hau ekarri dut, amonak intzitelako jolasteko panpinakin eta nola baina zindetan ikutsi honekin gogorau jenez, beretaz. Kaixo, ni Asier nahi, eta muñeko akarre berekin ditu nola lo. Ni nahi anaiz, karri dertxatu bat, ba, txikien itzen nahi loik asko kostatzen zizelako, eta ezkenen banera muna bateko parixu zen eta hortik aurrera balein abartzen nola. Ni gaizka naiz, eta karri den muñeko hau zen txikitan eta guetan ezin nuen hilotan, nire amurak ezitu muñeko hau eta Kaixo, nire gara zena ez da txikitan nire lehenu jostai oso nahiroa izan zen da nire izi bat eta oparitu zeaten eta asko erabiltzen du. Kaixo, nire june naiz, ekarri kutsara bat, tenedorea eta lagan bat, txikitan bi urtekin nire amunak oparitu zizkitelako eta nire izena jartzen delako. Bueno, Amaia naiz, irakaslea, eta nire ondarea hausena. Tenedore bat, nire izenaren. Daukan, txikitatik daukan oroimen bakarra nola daik esoteko. Jaulartzen, oparitu ziaten.
Kaixo, ni Zaharo naiz, eta nik liburu hau ekarriet. Liburu hau ekarriet, zeba beti, liburu eta biarkuten ditzen mako etzen, astero, liburu hau ekarriet, zutatzen dut.